Jagoten programearen pilula informatiboak jarraituten dugu, eta gaur elikadura osasungarriaren ganean egingo dugu berba. Egunero jan behar dozuna 3-5 janaritan zatitu, eta egin ahalegina elikagai mota guztien arteko orekia mantenduteko. Handitu zuntz askoko elikagaien kontsumoa, besteak beste, barazkiak, lekaleak, frutea eta zereal integralak. Hartu esnekiak egunero, gazta freskoa, bitzbako jogurta eta bitzikbako esnea edo erdi bitzuna dira gomendagarrienak. Kontsumidu astean gitzienez 3-4 arrain arrazino, eta egin ahalegina arrain urdin gehiago jaten, koipio osasungarriak daukazalako. Erabili koipe gitzi behar daben zukaldaritza teknika, adibidez, lantzea, labea, lurruna, irakina eta egoztia. Egin ahalegina frigiduak, enpanauak, errebozauak eta gizauak neurtuteko. Eraberean, opilen gozogintzaren eta aurrez prestautako plateren eguneroko kontsumoa murriztu, koipe eta azukre ugari daukealako. Oso garrantzitsua da, gatz, azukre, ezki eta alkoholaren kontsumoa arindutea be. Azkenik, rigorrezkoa da hidratazio ona eukitea. Horretarako, egunero gitzienez 1,5 litro likido edatea gomendatuten da. Azken batean, ez dago gaixotasunei aurre hartzeko modu oberik, bizi modu osasungarri baten bidez daino, elikadurea eta hidratazio egokia ziurtatu. Laster arte!